Kaixo ikusentzuleok, Bilboko ingeniaritza eskolako ingurumen ingeniaritzako azken mailako 3 ikasle gara. Eta bideotutorial honekin, CSTR eta PFR motako erreaktore kimikoen volumenaren kalkulua egiten erakutsiko dizugu. Zu ere ingurumen ingeniaritza edo antzeko ingeniaritza bateko ikaslea bazara, bideo hau baliagarri egingo zaizu, beraz, jarraitu ikusten. Lehenik eta behin, CSTR eta PFR erreaktoreak ezberdinduko ditugu. CSTR-erako erreaktoreak edo irabiatutako erreaktoreak nahaste perfektukoak dira, eta korronte guztiek ezaugarri berberak dituzte. Hemen ezkerraldean ikus dezakegu mota hauetako erreaktore baten adibidea, eta horren behan, era grafikoan adierazteko modua. PFR-erako erreaktoreak dira ikasiko ditugun beste erreaktore motak. Fluxu pistoi erreaktoreak ere deitzen zaie. Hodietan eta antzeko sistemetan gertatzen diren erreakzio kimikoak modelatzeko erabiltzen dira, adibidez ibaiak. Hemen eskubiko irudian ikus dezakegu duten itxura, eta errepresentazio grafikoa. Honako ariketa hau ebatziko dugu, pausoz pauso prozedura azalduz. Erreakzio elemental bat daukagu gas fasean. Erreaktiboa A purua da eta produktuak B eta C. Hemen behan ikus daiteke moduan. Enuntziatuak esaten digu, fluxu jarraituko eta presio galerarik gabeko erreaktore batean gertatzen dela. Datuak jartzen hasiko gara. Konstante zinetikoaren balioa ematen digu ariketak, 40 gradu zentigraduan, 10 ber minus lau minutu ber minus bat. Aktibazio energiaren balioa ere ezaguna da, 85 kilojoule molekoa. Elikaduraren baldintzak 10 atmosfera eta 127 gradu zentigradu dira, eta fluxu molarra 2,5 mol minutukoa. Ariketa honetan eskatzen diguna, erreaktorearen volumena da, 180ko konbertsioa lortzeko, CSTR batean eta PFR batean. Orduan, lehenengo egin behar dena, K konstante zinetikoaren balioa gure erreakzioaren baldintzetan kalkulatzea da. Guri eman dioguten Karen balioa 40 gradu zentigraduko egoera baterako erabil daiteke, baina gure kasuan, 127 gradu zentigraduan ematen den erreakzioa denez, Arrhenius ekuazioaz baliatuz, gure konstante zinetikoaren balioa lortuko dugu. Lehenengo, haren balioa lortuko da, maiztasun faktorea, molekulen talka maiztasuna adierazten duena. Horretarako, balio hauek guztiak ordezkatu behar dira ekuazioan. K konstante zinetikoa, E azpia aktibazio energia, T temperatura kelbinetan, eta R gas idealen konstantea. 8,31 joule kelvin moleko balioa duena. Lortu dugun A balio honekin eta 127 gradu zentigradu, hau da, 400 kelvineko temperaturak erabiliz, behar dugun konstante zinetikoaren balioa lortuko dugu. Ikus daitekenez, balio hau handiagoa da temperatura altuagoa denean. Eta horrek zer esan nahi du? Erreakzioa azkarrago izango dela temperatura altuagoa bada. Hurrengo pausoa kontzentrazioaren ekuazioa zehaztea izango da. Badakigu erreakzioa gas fasean ematen dela, eta kontuan hartuta ez dela presio eta temperatura aldaketarik ematen, biderkatzaile hauek desagertu egingo dira. Ondoren, epsilon kalkulatu behar da, gas molen aldakuntzaren delta, eta erreaktibo mugatzailearen hasierako mol frakzioa ia 0 bidertuz. Kasu honetan, deltaren balioa 3,1 eta mugatzailearen mol frakzioa, harenan kasu honetan bat denez, epsilonen balioa 2 da. Horrela, kontzentrazioaren ekuazioa honela geldituko da, haren hasierako kontzentrazioaren menpe. Kontuan izan, likidoan izango balitz geldituko litzaiguken adierazpena ezberdina dela. Epsilonen balioa 0 izango delako, eta beraz, zatitzailerik gabe geldituko litzateke ekuazioa. Hemengo zatitzaile hau gabe, hau da, CA berdin CA 0 bider bat kenisa. Hurrengo pausoa, diseinu ekuazioa planteatzea da. Erreakzio elementala dela dakigunez, honelakoa izango da bere diseinu ekuazioa. Honi, aurreko pausoan lortutako ekuazioak ordezkatzen badiogu, hurrengo ekuazioa lortuko dugu. Adierazpen hauen lortuta, orain, erreaktore mota bakoitzaren ekuazioa eta volumena lortuko ditugu. CSTR erreaktorearekin hasiko gara. Materia balantzea planteatzen hasiko gara. Sartu kemirten gehi sortu berdin 0, egoera egonkorrean gaudelako. Volumenaren adierazpena honela geratuko da. Konbertsioaren definizioa erabiliz, hau da, desagerturiko mol kopurua zati elikaturiko mol kopurua, honako adierazpen hau lortuko dugu. Bi adierazpen hauek aurretik lorturiko beste honekin kombinatuz, azken adierazpen hau lortuko dugu. Eta datu guztiak ezagunak direnez,
Volumenaren balioa lortuko dugu. 1700 litro. PCR erreaktorearen kasuan ere, materia balantzea eginez hasiko gara, eta ekuazio hau lortuko da. Ikusten den bezala, diferentziala da PCR erreaktorea. Jariakinaren konposizioa aldatu egiten delako erreaktorearen puntu batetik bestera. Eta horregatik, volumenaren elementu diferentzial batean egin behar da balantzea. Aurreko atalean erabili dugun konbertsioaren definiziotik abiatuz, beste adierazpen hau lortuko dugu. Hau diferentziatuz beste hau lortuko dugu. Eta hiru ekuazioak konbinatuz, volumenaren diferentzialaren ekuazioa lortuko dugu. Hau integratu eta volumenaren azken adierazpen honetara iritsiko gara. Hemen agertzen diren datu guztiak ordezkatu eta volumenaren balioa lortuko dugu. 343,17 litro. Ariketa honen bidez zuen zalantzak argitu ditugulakoan eta benetan zuen ikasketa prozesuan baliagarri izango zaitzuelakoan, ondo izan eta hurrengora.